ababia sashmotzinin, nebabiaka dantzara ikin, zaria sasho shuotza mabia tzainin, neisa Sochnuo sarava sainia sanineni, novia saishuri evara saineni ke, apaia saria saishuna bien, arabie sashuo sanien, elien. Haizea
enea hotxa, izaite bat ez daike, ez urutxe zosa, herria da gorputza, hizkuntza bihotza, bertzeti bere istean, bitarik bakoitza, izaite horrendako, segurra hilotza. Aberri eguna, Pasko igandean ospatzen den Euskal Aberriaren, alegia Euskal Herriaren eguna da. Aberri egunak aldarrikapen zentzua du, Euskal Nazioaren izatea bera eta Euskal Nazioaren eskubideak baieztatzeko sortu baitzen. 2022an 100 urte beteko dituen hitzordua da, eta urte luze hauetan ez da modu normalizatuan ospatu. Eta ez dugu dagokion izaera ofizial eta instituzionala jaso. Aberri egunak Euskal Nazioaren askatasun eta demokrazia nahia aldarrikatzen du. Eta urte hauetan, abertzale ona ez ezik, abertzaleak ez diren ezkerreko alderdien zein herritar askoren babesa ere jaso du. Aberri egunaren ospakizunak eskutatu ezin den esanahi politikoa du. Eta segurazki, hala behar du aitortua eta normalizatua ez den Euskal Herri honetan. 21. mende aurrera doan honetan, ospakizunak ofizialtasuna irabazi eta instituzionalizazioa behar duela uste dugu. Horretarako baldintza berriak baditugu eta inoizko beharrik handiena dugula uste dugu. Euskal Nazioarteko atxikimendua zabaldu eta indartu eginda Euskal Lurralde guztietan. 3 Euskal Lurralde administratiboek nolabaiteko egitura eta aitortza instituzionala dute, eta horrek nazio mailako baieztapen kolektibo eta simboliko bateratua behar du. Lurralde aniztasunak isla izan dezake ospakizunen esparruan, baina inoiz baino beharrezkoagotzat jotzen dugu Euskal Lurralde guztien batasuna adieraziko duen ospakizun ofizial bat. Eta hori gaur egun aberri eguna da. 3 lurraldeen euskal naziotasuna aldarrikatuko duen eguna behar da. Eta horri aberri eguna deitzen zaio. Alegia, aberri egunak Euskal Herriaren izatea nortasuna ospatzeko eguna izan behar du. Testuinguru globalak ikasgai argia eskaintzen digu. Jendarte eta herri moduan aurrean ditugun erronkei aurre egin nahi baldin badiegu, komunitate gisa aritu behar dugu. Aberri egunari gaur egun ez duen aitortza eta zabalpena ematea urrats txiki bat izango litzateke norabide horretan, ez besterik. Baina bere neurrian, uste baino eraginkortasun handiagoa izango lukeen urratsa litzatekeela deritzogu. Euskal Nazioa garela adierazteko egun ofiziala izateak eta hura instituzionalizatzeak
Euskal Herritarron batasuna, parekidetasuna eta subiranotasuna adieraziko bailituzkete. Egunaren genealogia baino gehiago, egunaren beraren simbologia indartu eta bere aitortza maila igotzea aldarrikatzen dugu. Inguratzen gaituzten nazioek beren aberrien egunetan egiten duten antzera. Simbolikoak garrantzia duelako, eta zer garen eta nortzuk garen gurean eta munduan ofizialki azaltzea ezinbestekotzat jotzen dugulako. Euskal Herria baterak hasitako gogoetan, aberri egunaren ofizialtasunerantz eta instituzionalizazioarantz urratsak egitea proposatu nahi du. Eta helburua, aberri eguna antolakunde, eragile eta sektore sozial abertzaleen aldarrikapen eguna izatetik, Euskal Herritar guztion egun handia bilakatzea litzateke. Egunaren ofizialtasunak ospakizuna denona bilakatuko luke. Euskal Herria osatzen dugun herritar guztiona. Euskal Nazioa bere jendea baita. Euskal komunitatea osatzen duen jendea baita. Adin, ezaugarri, jatorri eta atxikitze ideologiko askotariko jendea. Ofizialtasunak unibertsalizazioa eskatzen du. Eta guk unibertsal bilakatu nahi dugu Euskal komunitatearen parte izatea. Zoru horren gainean askotariko atxikitzeak eta identitateak eman daitezkeela ulerturik, aberri egunak ez du deusukatzen. Aberri egunak ez ditu Euskal Lurralde administratiboetan dauden gainontzeko ospakizun nagusiak ezeztatzen, ez baldintzatzen. Aberri egunak osatu egiten ditu. Aberri eguna Euskal Herriaren eguna bilakatzen da. Eta aberri egunak Euskal Herritarrak batu eta parekide bihurtzen ditu. Ofizialtasunak instituzionalizazioa eta zabalkundea ekarri behar ditu, ekarri behar lituzke. Aberri egunaren instituzionalizazioak Euskal instituzio publiko guztiek agerian eta dagokion solemnitatez urteroko maiztasunarekin eguna ospatu eta adieraztea ekarri behar du. Horrek irradiaziorako eta egunaren zabalkunderako konpromisoa ekarri behar du. Euskal Herrira eta baita diasporari begira ere. Euskal Herria batera ekinbideak ezin du bide hau ofizialtasunerantz eta erakundetzerantz abiatutako bide hau inola ere bakarrik burutu. Ezin du honek eskatzen duen eztabaida berak bakarrik sustatu, nola ba. Gizarte zibilak bultzatutako herri ekimena gara, herri gisa jauziak egiteko garai honetan, erakundeei, eragileei eta gizarteari dagokie protagonista izatea. Ospa dezagun modu alai eta koloretsuan aberriaren eguna. Gora Euskal Herria! Au-delà de l'histoire de l'Aberri Eguna, nous revendiquons un renforcement du symbolisme de cette journée et sa reconnaissance. Le symbolisme est essentiel et nous considérons qu'il est fondamental d'exprimer officiellement sur notre territoire et devant le monde entier qui nous sommes. C'est pourquoi, dans le cadre de la réflexion initiée par Euskal Herria Batera, nous proposons d'entreprendre des démarches en vue de la reconnaissance officielle et de l'institutionnalisation de l'Aberri Eguna. Aussi, nous proposons de transformer l'Aberri Eguna afin que ce ne soit plus une journée de revendication portée par des organisations abertzales, mais une grande journée pour tous les citoyens basques. La reconnaissance officielle de cette journée permettrait à tous ceux qui composent Euskal Herria de célébrer cet événement. La nation basque, c'est son peuple. Des individus d'âge, de situation, d'origine et d'idéologie différentes. La reconnaissance officielle favorise l'universalisation et nous souhaitons que le sentiment d'appartenance à la communauté basque devienne universel.
il est essentiel de comprendre que différentes affiliations et identités peuvent coexister sur ce territoire. Euskal Herria Batera ne peut prétendre à la reconnaissance officielle seule, ni susciter unilatéralement le débat social que ce processus exige. Nous sommes une initiative citoyenne portée par la société civile et l'objectif que nous poursuivons requiert l'implication et la participation active des institutions, des acteurs sociaux et de l'ensemble des citoyens. Célébrons ensemble la Bere Eguna. Gora Euskal Herria. Más que la genealogía, la historia de la Bere Eguna, reivindicamos reforzar la simbología del propio día y elevar su nivel de reconocimiento en la línea de lo que hacen las naciones que nos rodean en el Día de su Patria. Porque lo simbólico importa y porque consideramos imprescindible expresar de manera oficial en nuestra propia tierra y ante el mundo qué y quiénes somos. Por tanto, en la reflexión iniciada por Euskal Herria Batera se propone dar pasos hacia la oficialidad y la institucionalización de la Bere Eguna, con el objetivo de que la Bere Eguna deje de ser un día de reivindicación de organizaciones y agentes aversales, a ser el gran día del conjunto de la ciudadanía vasca. La oficialidad del día convertiría la celebración en algo de todas y todos quienes formamos Euskal Herria. La nación vasca es su gente, personas de diversas edades, circunstancias, orígenes e ideologías. La oficialidad trae consigo la universalización y nosotros queremos hacer universal la pertenencia a la comunidad vasca, entendiendo que sobre ese suelo se pueden dar diferentes adscripciones e identidades. Euskal Herria Batera no puede realizar el camino hacia la oficialidad en solitario, ni generar de forma unilateral el debate social que este proceso necesita. Somos una iniciativa popular impulsada por la sociedad civil y el objetivo al que ambicionamos necesita de la implicación y protagonismo de las instituciones, los agentes sociales y la ciudadanía en su conjunto. Gora Euskal Herria, celebremos el Día de nuestra Patria.
Zarra ez da iraganaren aztarna. Ez da isilian gordetako oroitzapen urrutia. Historia da. Etekabe berrasmatzen eta berritzen dena. Milaka urtez, belaunaldiz belaunaldi, bizirik dirauen ari izpi luzea. Harri bakoitzean du memoria. Kale bakoitzean pauso zaharraren oihartzuna. Eta lege bakoitzean herri baten arnasa eta poza. Milaka urtez ega bere besoetan hartu duen hiri honek ahotsa eskaini die. Lizartar zein kanpotarrei. Hauek leku bihurtu zuten bertutez. Hiri zaharra da bai, baina aldi berean hiri bizia eta hiri berria.
Herria libre izateko, herritarrak libre izan behar du. Lizarrako legea, Foru Pirinaiarraren abia dugu. Naiarakoarekin batera, Euskal Herritarrek idatzi zuten legeen legeetako bat. Herritar guztientzat egindako legea. Orain 1000 urte, gure arbasoek idatzi zuten, Lizarrako herritar bat, beste guztien artean bat zela. Ezer gehiago, ezer gutxiago. Lizarraldeko axuri baten azalean inskribatu zuten legea. Gaur, udaletxeko artxiboan gordetzen den foruan. Foruak ez ziren lege soila. Komunitate baten identitatearen bizkarrezurra ziren. Sustrai sendoak ditu Lizarrak, eskubideetan oinarrituak. Eta libre bizi diren herriak, aske izaten ikasten dute.
1512an, belatz handia aparatu zen Gaztelako tropen aurka Lizarran. Berriz ere, 1521an, Amaiurko gaztelu beltzaren tontorrean, ikurrin bat, Kat eta Lili, zabaldu zuen belatzek. Lau asetak idatzi zuen bezala. Gero, urte ilunak heldu ziren. 1833an, gerrak jo zuen Euskaldunon herria. Eta 1872an, berriz. Orduan ere, Lizarra aparatu zen Euskal Herriko beste hiri, herri eta ibarren artean, foruzaleen ikurra altxatuz. 1876an, foruak kendu zizkigutenean ere, Lizarran altxatu ziren Nafarroako Euskara Elkarteko lagunak. Hala ere, 1881an, Estanislao Arantzadik esan zuen. Herri honek ez du forurik gabeko erregerik nahi, herri gabe foruak baizik. Eta ordutik, belaunaldi indartsuak aritu ziren Euskal Herrian, hirigintzan eta euskaltasuna berpizten. Ta Lizarran ere izan zen pizkundea. Lizarrako estatutua, Petra Azpirotzen eskutik ikastolak, Hilario Latzaranen eskutik txistuaren eta euskaldantzaren berpizkundea, Izarra futbol taldearen sorrera, guzti hauei esker ere, Lizarran eman zen euskal kulturaren berpizkundea.
Gracias. Egunon, buenos días. Quisiéramos darles las gracias a la organización por haber recordado en este día tan bonito, tan especial, a recordar a nuestra Aita. Así que mil esker. Soy Miquele Aguirre Aristizábal, hija de Fortunato y de Elvira. Y soy la gemela, bueno, de una de las hijas que tuvo póstumas, una de las gemelas que tuvo la Aita póstumas, junto con Mirenchu, la otra hermana que el 30 de junio del año pasado, me estoy emocionando, se murió y nos dejó pues cojos y solos. Miquele unkituta dago, te voy a dar la palabra ahora mismo, une hau baliatu nahi genuen, eta ikusi duzuen bezalaxe, Lizarra, Fortunato Agirrerik gabe, etzen izango gaur egungo Lizarra beste hainbat eta hainbat Euskaldun eta Nafarri gabe. Eta une hau baliatu nahi dugu, azken batean Lizarrak esan nahi duen horri ere tarte emateko, eta tartean, uztailaren 18 hartan bertan segituan eraman zuten alkatea zelako. Ez alkate soila, Euskal Abertzale, erreferente eta politikari aurrerakoia, bazetorrena eta garai berri batzuen oinordeko ere izateko aukera bazeukana eta bazekiena zer zetorren. Garai hartan ez zegoen WhatsAppik, ez zegoen adimen artifizialik, ez zegoen komunikazio azkarrik, baina bazekiten hemen bazetorrela eta zetorren hori aurrikusitakoa baina askoz ere okerragoa izan zen. Baina gogoratuko dugu Fortunato Agirre bezalako politikariek, alkateek zer ondare utzi zuten. Gau eskolak sortu zituzten, euskara berreskuratu zuten, euskaldun berri izan ziren, euskal folklorea, txistulariak, zer esan, euskal ondare hori nolabait gordailu ere bilakatzeko ahalegin egin zuten eta horregatik ere zigortu. Edozein kasutan, arrastoak baditugu eta bizirik ditugunak osasuna, futbol taldea, euskarazko izena duena, Nafarra, hori ere badalekuko, tira, Fortunato Agirre, hori eta askoz ere gehiago izan zen, eta gaur egungo Lizarra horren erakusleio bada, eta berriz ere berpizteko duen etengabeko gaitasuna. Horrexegatik, gaur Fortunato Agirreren senideak, Irantzu eta Miquele, unkituta daude, Miquelek esan duen bezalaxe, Mirentxu, bere aizpabikia, orain hilabete gutxi joan zitzaion, eta unkituta daude oso, pero Miquele, te voy a pedir unas palabras. Las que hemos comentado antes. Pero ligando el acto a la Berri Eguna, ¿cómo celebrabais la Berri Eguna? Nosotros todos los años, el día de la Berri Eguna, el día de la patria, como se decía entonces, pues no sé de dónde sacaba mamá una icurriña, porque nos habían quitado todo. Y mi mamá había guardado esa icurriña y la Berri Eguna la sacaba, la colgaba en el aparato de luz y después de comer, toda la familia, nos poníamos de pie
y cantamos el Gora eta Gora. Después de terminar el Gora eta Gora, Gora Euskadi askatuta. Y entonces nos sentábamos a comer el postre, que había hecho unas natillas, y con el merengue había puesto Aberri eguna. Y éramos más felices que felices. Así que otra vez, Gora Euskadi askatuta. ¿Quieres añadir algo más? Ederki, Mikelek entzun duzue, urte luzez eta garai zailenetan ere ez dugu ahaztuko, zeinen ilunak izan diren eta gogorrak. Algo querías añadir, Mikele? Aita era patriota, un señor y amante de su tierra, Euskal Herria, con sus costumbres y su idioma, el euskera. El que hablaba, aunque era Eskoldanberri, hablaba muy bien. Y sobre todo era un gran demócrata. Ederki, Mikelek aipatu duen bezalaxe, korrika egun hauetan Euskal Herria zeharkatzen ari den honetan, eta Fortunato Agirre gogoan dugun honetan, garaiak zenola elkar genitzaken eta zein zubideiaren eta hain aktualak direnak. Tira, eta une honi nolabait amaiera eman aurretik, Irantzu, zuk hiloa bezala, zer gehitu neko zenuke? Nik gehitu gutxi lehenengo gauza eskerrak eman, bigarren gauza aitonak eta amatxik aitona afusilatu zutenetik etzegoenez, amatxik egin zuen lanaren ondorioz, gure familian egin zuen euskal ondarea ere oso garrantzitsua izan dela, iloba gehienak euskaldunak gara, euskeraz mintzatzen gara, gure seme-alabei ere hori erakutsi diegu, eta jarraitzen dugu gure herriaren alde egiten, horregatik hau guretzako oso garrantzitsua da. Eskerrik asko. Ederki. Eta alaxe, eta omenaldi hau nolabait borobiltzeko, Mikele Irantzu, omenaldia borobiltzeko, Koldo Leoz dugu gurekin, alkate abertzale hainbat izan ditugu, eta gaurko oroigarria gainera Nafarroan bertan ekoitzia da. Nafarroan, puntu ezberdinetan, Joseba Laratxe artistaren sorkuntza, Lizarran bertan estanpatua izan delako, Iñaki Rifaterra estanpatzailearen eskutik, Koldo Leozen eskutik beraz, Mikel eta Irantzurentzako, Fortunato Agirre sendiari omenaldia, Euskal Herria Bateraren izenean, Koldo nahi duzunean. Belaunaldi ezberdinetako alkate abertzaleak, beraz, gaur protagonista izan daitezela gehiago, eta ospa dezala Lizarrak eta Euskal Herriak dagokion nazioguna. Mikele eta Mirentxu gogoan hartuta. Ospa dezala Lizarrak, Euskal Herriak, bere nazioaren eguna, badagokigu eskubide hori, eta horretan izan da hila urratsa, Fortunato Agirre bera ere gogoan ekarrita. Eskerrik asko. El Partido Nacionalista Vasco ha observado indiferencia ante los gravísimos momentos por que atraviesa España y son demasiado graves estos momentos para guardar cierta clase de posturas. Estella estaba minada por el separatismo, fomentado e importado por ciertos hijos de la misma
falta mencionar. En ciertas regiones de las provincias vascongadas y en nuestra querida Navarra se usan el chistu y los correspondientes instrumentos para sus bailes. En las vascongadas, muy bien, que sigan con sus patriarcales costumbres. En Estella, eso es planta exótica desconocida e importada por los que todos sabemos. Quien los posea entregará todos esos instrumentos en el mismo plazo. Asimismo, se entregarán por quien los posea los libros y objetos de toda índole de la finada escuela vasca. Se acabó el Gora Euskadi. Estamos en tiempo de ¡Viva España! En el plazo de 48 horas, a partir de la publicación de este bando, todos los elementos nacionalistas entregarán en la comandancia militar todos los objetos o prendas, incluso de vestir, de carácter separatista. Pasadas las 48 horas de plazo, se harán registros domiciliarios aplicando a los contraventores la pena que haya lugar. Asimismo, se prohíbe la palabra agur, importada por los separatistas en lugar del adiós, genuinamente español. ¡Viva Navarra! ¡Viva España! El Partido Nacionalista. izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela
txoria nuen maite, eta nik txoria nuen maite. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo, baina nonela, ez zen gehiago txoria izango, baina nonela, ez zen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite, eta nik txoria nuen maite. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Tximeleta mendian lore baten gainean, egoak geldi zeuzkan gaixoturi zegoen. Tximeleta bakarrik, tximeleta tristerik, nork nahi luke sendatu. Mila 1926an, Lizarran agur esatea debekatu ziguten. Eta hala jarraitu du Lizarrako herriak, agur esaten jakin gabe. Ez baitiogu agur esango euskarari, euskal txistuari, euskal kirolei, euskal kulturari, gure eskubide eta egin beharrei, gure identitateari. 1876 eta 1926 atzean geratu dira. Historiaren orrialde mingarri, baina ahaztu ezinezkoan idatzita. Milurteko berrian ordea, aurrera begira jarri da berriro Lizarra. Errepresioaren eta isilarazteko ahaleginen aurrean, hiria berriz jaiki da. Oraingoan, hezkuntzaren eta hizkuntzaren bidez. Lizarra da gaur, hezkuntzaren eta euskararen hiria. Mendeetan zigortutako herri baten kulturak ez daki amore ematen. Sustrai sakonak ditu. Eta lurretik berriro hazten da belaunaldi bakoitzean. Hizkuntza, dantza, musika eta ohituretan bizirik dirau. Etorkizunari ateak zabalduz. Zapalkuntzak zauriak utzi ditu, baina gure herri honen memoria eta kultura ez ditu itzali. Alderantziz, indar berriturik piztu ditu. Lizarrak aurrera begiratzen ikasi du, bere nortasunari eutsiz. Aurrera begira dagoelako geroa. Egunon adizkide agurgarriak. Hemen nago Lizarran. Aberri eguna bat batera ospatzeko. Oso garrantzitsua da hori. Bat batera gudenok. Para festejar a la patria, todos uno, sin diferencias partidarias ni de ningún otro tipo. Estamos todos para festejar a la patria vasca, Euskal Herria. Porque Lizarra está siempre en mi corazón. Mi corazón está porque allí nació Ander Mirena,
Irujo, mi marido. Él allí nació, creció y desde esas calles que aún lo recuerdan partió al exilio. Un exilio que fue muy duro, definitivo, desde el cual nunca pudo regresar, pero se llevó consigo una parte importante de su tierra, de Lizarra, una raíz que germinó al otro lado del mar. Llevó esta raíz y también el recuerdo de sus amigos. Siempre le acompañó con amargura su despedida de Fortunato Aguirre el día que él salió de Lizarra. Después, hemen gaude. Bizirik, hemen gaude. Ez dugu atzera egin, ez gara desagertu, zutik jarraitzen dugu. Gaur, Lizarra ikastola dago. Eta Fortunato Agirre erail zituzten guztiak gogoratzen ditugu. Oromenarekin eta diuintasunarekin oraindik bagara aldarrikatzen dugu. Nazio bat garela, aberria bat batera ospatzen dugu. Gora Euskal Herria eta gora Lizarra.
Harri zaharren artean, etorkizun berriak ernaltzen dira. Eta mendeetan pilatutako memoriak indar bihurtzen dira gaurko egunean. Gaur, Lizarra berriz da izarra. Iraganetik etorkizunera. Garaian garaiko berpizkundea. Bizirik bizi den hiria da. Lizarra bezala, Garazi, Gernika, Tolosa, Mutriku, Uztaritze, Laudio, Bergara, Atarratze, Donapaleu, Urruña, Durango, Larraun, Kanpetzu. Euskal Herriko zerua izar dizdiratxuz beteta dago. 11 herri eta hiri, 11 izar eta unibertsoen Euskal Herria. Euskal Herriko izarrak, herri baten duintasuna, memoria eta etorkizunaren naia elkartzen diren txokoa. Eta hala, belaunaldi berriek lekukoa hartzen dute. Herri zahar honetara bizitza berria ekarriz. Askatasunaren eta kulturaren argia berriz piztuz. Aberri egunaren lekuko da gaur Lizarra, bidearen izarra. Balaxe, bukaerara heldu gara. Eta gaurko ekitaldiari amaiera emateko, txalo eskerga bat eskatzen hasiko naiz, gaurko ekitaldia posible egiteko askoren laguntza eta babesa behar izan duelako Euskal Herria Batera ekimenak, badakizue urte batzuk badaramatzagula, tematuta, dagokigun eskubide hori, mahai gainean jarri, plazaratzeko, beraz, txaloak eskatzen hasiko naiz. Hasteko eta behin, gure esku ekimenak emandako laguntzagatik, eurei esker ere gaurkoa posible izan delako. Baita fundazioi ere, Sabino Arana Fundazioa, Telesforo Monzon, Agirre Center, Txalo Bero bat, fundazioi esker ere, hau ere posible badelako, eta izue, hasiko naiz eskatzen, gaurko partaiei oholtzara gerturatzen hasteko, asko zarete. Favorez, zatozte, mesedez, pixkanaka Lizarrako herriari, Txalo Bero bat, izugarrizko partaidetza, laguntza, asteak daramatzagun, buru belarri, Larraiza, dantza taldeko dantzariak, haze palotea doa eskaini diguzuena, aurrera mesedez, zatozte, eta Lizarra kantuz, ugari zarete, ikusten duzue, gaurkoan belaunaldi ezberdinak batzeko aukera izan duela, eta parada ederra, Txalo Bero bat, Larraiza dantza taldeko dantzariak noski, agian bat aztuko dut, beraz, zatozte, Alba Etxarri eta Iñaki Etxarren, zatozte, Eider Castañeda, eskerrik asko, zatoz, duguna dantza taldeko dantzariak ere izan ditugu, Txalo Bero bat beraientzako baita ere, Irujo Etxea, eta EITB-eri ere eskerrak, zuzenean eskaintzen ari garelako, ekitaldi hau, Euskal komunitatea, komunitate digitala ere baden horrek, mundu osoan zehar zuzenean, edotan nahi eran ikusteko aukera izango duelako, Euskaldunak asko gara munduan zehar, eta Euskaldun izate hori ere, zabaltzeko eta guk geuk arro bizitzeko eskubideare badugulako. Ba honen bestez, eskerrik asko denoi, pantallaz bestalde jarretu gaituze honoi, Lizarrako herriari, eta Euskal Herriak batera segi dezala, urratsak aurrera eramaten, da datorren urtean ere, alaxe segituko dugu, aurten ere izan dadila aberri eguna, Euskaldunon eguna eta urratxe gehiagorako tartea. Eskerrik asko denoi. Eta lur taldekoak, barkatu, aztu ditut. Lur taldekoentzako zuzeneko guztiak kudeatzeagatik eskerrik asko. Aizue, eta hau zuzenekotik kanpo esango dizugu, baina badakizue hau gozagarria, zizkamizkarako tarte izango dugula, beraz, gonbidatzen zaituztegu, atari aldera gerturatzera,
eta ardezagun tarte bat, gaurko azizketan egiteko, eta aurrerako kontuez ere bai, eskerrik asko. Bizitzen gera, sortuz ta